guztion andereñoa. Adi pasatuko dut zerrenda. Yes, oui, mademoiselle, olala. Fati den soinua zabaltzen dut mundura. Guztiok bat egitea ezinbestekoa. Bakoitzaren nortasuna errespetatzea. Motorrak arrankatzeko momentuko aukera. Gurea, herrikoa, korrika. Tiritapa lortzen merezi duguna. Martxan jartzen hasteko egin zazu klika. Ez dugu presarik helburu argi dagota. Pausuz pausu, gure ritmora. Ahobizi edo belarriprest aritzea jokaera bat da. Bizitzeko eta harremanak izateko modu bat. Euskal Herriko belarriprest eta ahobizi guztiei rol hauen jokaera praktikatzen jarraitzeko deia gogorarazi nahi diegu korrikarako, eta izan be, ariketa kolektibo bateratuak 2 urtean behin egingo baditugu ere Euskaraldiaren baitan, hizkuntza ohiturak ez dira 11 egunetan aldatzen, hori badakigu. Eta korrikan bizaratuko dugu milaka garela, ohiturak aldatu eta inertziak apurtzen jarraitzen dugula, eta gure ingurua euskalduntzeko urratsak ematen jarraitu nahi dugula. Hizkuntzak ohiturak aldatzeko klika, inertziak astintzeko klika eta euskararen ezagutza unibertsalizatzeko klika. Klika egiteko garaia da. Bakoitzak dagoen lekutik, bizi duen egoeratik abiatuta, klika egiteko unea da. Euskalduntzeko klika, norbere burua euskalduntzeko klika, harremanak euskalduntzeko klika, ingurua euskalduntzeko klika, enpresak eta erakundeak euskalduntzeko klika. Klika eta inertziak apurtzea eskutik doazen ekintzak dira.